izaten da hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa, gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza.